Kaixo, ongi etorria, pentsa dezagun 20 erantzun hauek jaso ditugula, galdetu dugunean, ea zenbat litro gastatzen dituzten dutxatzerakoan. Pertsona batek esan duela 156 litro, beste batek 120, 102, eta bar. Nola sartuko genituzke hauek maiztasun tabla bat egiterakoan? Txikiena hartzen badut, txikiena 16, jartzen dut 16, bat. Bigarren txikiena, 30, bat. 45, bat. Badaude bi dituztenak, ez da? 152,5 daude. Bi. Baina hori ez ditzateke taula egoki bat izango. Zergatik? Izango nukelako lerrokatuta goitibera datu guztiak. Eta hortarako, hola egotea, ordenatuta eskubitik ezkerrea edo berdin du. Zer egin behar dugu? Multzokatu, tarteak egin behar ditugu. Deitzen zaien, klaseak. Orduan, jarriko ditugu, klase edo tarte batzuk, eta horiek sartuko ditugu multzo tarte horietan. Horrela, ezta? Hemen ikasten gara, eta noaino, bastakit, ikusiko dugu noaino, eta beste bat. Eta beste bat, eta ikusiko dugu zenbat klase egin behar diren. Orduan ikusiko dugu pausoak nola ematen diren, ezta? Lehenengo egin behar duguna da einak kalkulatu. Jakiteko, txikienetik handienera ze distantzia dagoen. Orduan hartzen dugu, denetan txikiena, hau dela, 16, hori da minimoa, eta hartzen dugu maksimoa. R, berdin, 164, ken 16. Atatzen zaigu, 158. Einak kalkulatu ondoren, bigarren pausoa izango litzateke jakitean zenbat tarte egin behar ditugun. Hortarako bi erregala daude. Bata Sturgesena. Erabiliena Sturgesen erregala da. Egiten dena da klasea jakiteko, bat gehi 3,72 bider n-ren logaritmoa. Hemen n, datu kopuru osoa zenbat dira 20, egin beharko genuke. N ordezkatu, 20kin. Orduan izango litzateke bat gehi 3,72 bider logaritmo 20-rena. Eta ea zeateatzen den? 5,32. Ez dut aipatu logaritmoaren oinarrian 10 dagoela, Orduan, 5,32 atatzen zaigunean, biribildu egin behar dugu. Jakiteko zenbat klase, zenbat tarte egin behar ditugu. Eta beti biribilduko dugu zenbaki bakoitira. Orduan, 5,32 zen da gertuena 5. Orduan hemen jarriko ditugu 5 klase. Bat, bi, 3, 4, eta 5. 5 klase desberdin. Gertatuko balitzaiguke, atatzen zaigu adibidez 6,21, zenbat tarte jarriko balituzke? 7. Bakoitia gertuena 7 dagoelako. Beste aukera bat da, ez paso dela guarren mailan, eta ez bakizkizu logaritmoak erabiltzen, oso bezala kalkulagailuak, baina, beren du. Jarriko nuke erroketa bat, orduan, jarriko nuke 20-ren erroa. Eta ateatzen zaigu 4,47. Jartzen badugu horrela, 20-rena. Gertuena zein da? Bakoiti gertuena 5. Orduan, baitere, hemen bezala, jarriko dituzke 5 klase. Sturgesen bidetik, edo erroketaren bidetik, askotan emaitza berdin ematen digu. Esaten digu, klasiko buruan zenbaren, beste batzutan ez. Baina, 3. mailan bale bazalde, ez dakizu logaritmoak kalkulatze, orduan egokiago izango litzateke erroketak egitea. Orduan, bigarren pausua kalkulatu dugu 5. Orduan, eina baldin bada 158 eta klase kopurua 5, falta zaiguaren 3. pausua egitea. Eta hori zer da, tarte bakoitzak ze zabalera izan behar duen. Eta hori nola lortzen da, zatiketa bat eginez. 158, zati 5. Goazen egitea 3. pausoan. Zatiketa egin dezagun orduan, 158, zati 5. Eta ematen digu 29,
0,6. Biribildu egin behar dugu, noski. Biribiltzerakoan ezaztu beti gorrutz biribildu behar dugula. Kasunetan, 30. Zabalera 30. Ta zergatik? Berutz biribiltzen behar dugu, datu bat edo beste, kanpoan geldituko litzatekelako. Orduan, badakigu, zabalera 30-koa dela, 5 tarte egin behar ditugula, orduan, hasi behar dugu, nunbaitetik ez gara. Txikiena 16, haundien 174, basiko geha pixka bat beragotik, 15-etik. Orduan, jarriko dugu, 15. Eta esan dugu, zabalera 30-koa dela, 15, gehi 30, 55. Eta horrengoa, 55-etik hasten gera. 30 gehiago, 75. 75-tik 30 gehiago, 105. Ez esartzen, jarriko torreto, 105. 105-etik 135 eta 135-etik 175. 175, ikusi dut bezala, jarri dut parentesiarekin, ze handiena ez da 175, txikiagoa da. Orduan, txikiena eta handiena sartzen dira hemen, bai. Orduan, orain egin barko duguna da, desorden honetan, zer ez da ordenatuta, kontatzen hasi, eta hori egingo dudana. Jarri, tartuetakoak zenbat daude, hemengoa zenbat, eta horrela. Datuak klasetan sartu ditut. Lehenengoan, 3, bigarrenean 4, eta horrela. Jarri ditut hemen asteizko batzuk, zu ikusteko, 125 kontatu dudala hemen azkende kontan. Ze 125, ez eta bietan egon, hemen parentesi bat dago horran. 125 ez dago tarte horretan, dago hemen. Adibidez, 105 dago klase horretan. 45 ez dago hor, hemen kontatu behar da. Hora, nahiko importantea. Orduan, osatu dugu, ez, oraindik ez. Zergatik, zebetik behar dugu isa eta efe. Eta hau, ez da zenbaki bat behar dugu, zenbaki bakarra. Horregatik, pasatuko dut maiztasuna aruntz, 3, 4, 3, 3 eta 7, eta hemen klase marka jarri baritut. Klase marka orain bai izango da isa. Eta nola lortzen da? Batez bestekoa. Orduan, egite ditut, biak batu, 45, gehi 15, zati bi. Hori da, 60 zati bi, 30. Orduan, orain bai hasi gaitezkela lanean. Beti bezala dugu zenbaki bat eta hemen maiztasuna. Orain, batez bestekoa, 45, gehi 65, zati bi, 60. Hau izango da 80, 120, 150. Lortu dugu maiztasun taula bat osatzea. Hemen dugu klase marka, eta hemen bere maiztasuna. Informazioa galdu dugula? Bai. Ze adibidez, hemen jartzen dugu 120, eta 120 horiek zer ordezkatzen dute? Hemengo hiru zenbakiak direla 105, 120 eta 108. Hora guk jokatu berean 108, 5 eta 120 ordezkatzen dugu 120, ezta? Hiru daudela. Eta hortik aurrean jarraitu dezakegu. Amaitzeko aipatu nahi dizut aldagai kuantitatibo diskretoekin ere erabiltzen diela klaseak. Noiz ditugunean hemen sakabanatuta denetik. Eta maiztasunak jartzerakoak atatzen direlako 1 edo 2 edo 3. Eta orduan, kasu horietan ere elkartu egin behar ditugu eta klaseak egin. Ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur!